Inauteria gain gainean ditugu eta mozorrorik gabeko inauteririk ez dagoenez, askaitezen mozorro bila. Inauteriak iturenen aurten, euripean busti egin behar, ze erremedio. Entzun alduzu hori? Hemen batzu dagoeneko hasiak dira bustitzen, barrutik, batipat. Ikusi duzu hemen iturenen, bapo betetzen dute sabela jategoz eta edari apurtxo batez ere bai, baina garrantzitsuena, sabela libratu horrean hemen tripak estutu egiten dituzte. Hemen Jose Martin jantzi gote dugu denon artean. Jose Martin jantziko dugu, erki goztata, ezpaita gaur goizko potrua. Joaldunetan, zaharrena, Jose Martin. Ez da edozik zartzen, Ez ba. Eta festan pixkatean aritu ere ez. Pestetan irutzizio bastik egin da baina, Ja, patxigu, beti gora. Oiek, albarkak, oiek, Xapin xuriak. Xapin xuria, galtzerdi hori. Mendigizon, peto-peton, jaunzkera da hori. Gero galtza urdinak, baserritarran galtza urdinak. Bere gonazpiko polit hori, eta gero jaunzkureri segituz, ikusiko dugu, larruak, nahi eta nahi asko dire. Alde batetik, gaur dagoen demora txarra hontiken babesteko. Bai, hotze egiten du gainera eta eguraldia. Nahi eta nahi asko da, joarik estotzeko demoran, espaldima da protekzio on bat gerrian, eta hortarako gerri larru on bat mino oberik ez dago. Sok hori, larrutiken nunbait eskapatzen baldima da, aragira sartu eta odol bizien usteko. Bai, askotan gertatzen da. Hau, isopua erraten duguna, hau isopo txikia da, aur batena da. Mutiko azten dire, 2-3 urtetik goti era azten dire. Odolen ikartzen da hori. Eta gero jauzten dugu bat unturru haure, nik uste hau da azkenin kompletatzeko. Jose Martin, txuntxurroa buruan da ibili munduan. Horixe. Ola inelegante jantzita zabiltzateno nola duzu izena? Joaldunak. Joaldunak. Ongi entzun duzu, Joaldunak. Inor ez da hila deskuidatu hemen badatai hitz bat guztiz debekatua dagoena, zein da hori? Zanpantzar. Zanpantzarra ez. Joalduna. Eta hemen, 15 laguneko 2 hiladatan, datoz joaldunak. Garrantzi handigo aldu lehenengo hiladan datorrenak. Bueno, beti da gie bat eta referentzia bat eta horiek erantzun dute, pausua markatzen dute. Ez daien pausua galdu, zeinatik pausua galtzen baldin da, hau izan ditzeke, ardi hartalde nahastu bat. Akelarrea, Hori den, akelarre bat izan ditzeke. Patxigo, ni mozorro bila nabil eta oin hemen joaldunen artean eta hau nahiko nitza moduko mozorra izan liteke. Pixkat astuna bai, baina bestela hola merkean txekoa, ez pare bat narru eta... Biloare handi horik balio dute 600 eurotik goiti. Larru bakotxa atetzen zaizu, 75, 80 euro, eta dena jo eta 1000 euroko bat beharko zinuke gutieneko bai. Hala bada, behar bada beste mozorronen baten bila, hasiko naiz. Eskerri asko, Patxigo. Nahi duzuen arte. Etorriko naiz beste batean. Ongi hartuak izan ez eta nahi duzuelekin etorri. Eskerri asko. Bale.